18 urtekin sartzen da militante. Eta gero handik apur batera, kartzelara, torturatua, kartzelatua, eta abar, ez? Hemen zenbait jente moruen, ez? Eta handik urteten dau, eta apur batera berriro be, soldadu zarapatzen da. Eta handik datorren nien berriro be sartzen da militantian, eta bestaldera joan bida, ez? Igezin bida, ez? Maite mindu egiten da, behorren militantziaz, eta behorren herri horrekin, eta hori besatzen du, horregatik esaten du, bi herri mundu bat, ez? Hori, baina ni erori, niretako erori esan ikie. Beste aurretik Euskaldun pila bat egin zuen bezala, goztik ere bai, alde behar esan hau Espainiako gobernuan errepresioari ies egiteko. Redada bat heldu arte, eta egun baten atxilotua gezatea, berroi bala. Zega, guztu kopurua zemazen. Etxean gaudela hor sortuan komite bat, de apoyo a los vascos, eta horreikin harremana egina, horrei lan asko izite, orduan saiatu intuan, gure egoera, Euskal Herrian egoera, uruen zabaltzen. Ez da, manifestazioa, jende dana kalea irten zian, eta hor berzio asko zeudek, filtroko ugeoen gelatik, kristaletik, komisaria bat frentean, eta hango tirotza eta hango zaintzen da, nik momentu baten irten denean, mentana deno. Kristalezko lehioaino. Eta juezak esan zian erretziatzeko, zatik, eozine balaba galdua, hendu lezakela erretziatzeko. Eta hor ikusteuan, zela jendea, nik momentu baten ikusinean, zela jendea, eozin tokitan buruan joate ziteken, seko lurrean itzin, eta hartu, eta kamioneta. Zakupeta eta zela bota, eta barrura, martxa egite zuten. Herriaren erantzuna izan zela, Chapo, gure gelatik, pasilloa erten genuen, pasillo guztian, mediko, enfermero, denak alde bietatik, eskuak jasotan, kantuan. Eta izan noan, Txako izan noan, ez zekiat. Ezin de kanporatu, Yo aprendo de ustedes. Ustedes aprenderán un poco de nosotros, pero aprendemos mucho de ustedes.